Eszenatoki berri bat iteki da ez da dudarik. Gakoa edo lehenik zergatik ideki den hori da armagabetzea. Aurretik esan egin duen bezala, armagabetzea izan da osoa, verifikatua, segurizatua eta ondo pasatu da, formatu honean pasatu da. Apilaren eguneko zati bakoitzak bazuen bere garrantzia eta denak beharrezkoa ziren. Eta ikusi dugu nola baiteko parte hartze gutxienez tazitua izan dela Estado frantsesaren aldetik ere. Eta beraz hori guzia gauza oso positiboki analizatzen dugu. Geroztik apilaren 8 pasatu eta hitz egin dugu asko partaidekin lan, izan dadin iparaldean, hegoaldean eta gainera Estatu frantsesean ere, eta denek baikorki hartzen dute armagabetze hori. Eta egia da, orai, panorama paisai berri batean garela, senditzen dugu, paisai hori aldatu dela, ez dela gehiago lehenagoko panorama hori, eta asko gauza aldatu da. Lehenik, apilaren 8ko egunak frogatu du ere, eta haren armagabetze nahi hori konfirmatua zela, eta ez zela bakarrik diskurso retoriko bat, baina gauzatu dela, eta beraz sinesgarritasun bat eman du. Eta gero ikusten duguna da, alde batetik iparaldean, jada bazen transversalitate handi bat armagabetzearen inguruan eta bake prozeso baten abiatzeko eta azkartzeko ideia horren inguruan, transversalitate handia bazen jendarte zibilean, baina ere politika, alderdi politikoen eta arduratun politikoen aldetik. Eta uste dut, apilaren 8ak transversalitate hori eman duela indarra, eta transversalitate hortan ziren eragile bakoitza azkarturik senditu dela egun horrek ilan, eta egun horren ondorioarek ilan. Ganei baita, nunbait berentzat konfirmazio bat eta senditzen dute arrazoi izan dutela ere apustu hori egitea eta partaide izatea. Ene ustez hori hola da. Gero ikusten dugu geroztik badugu lotura, beti harremanak baditugu, geroztik aldatu dira gobernuak eta beste eragile politiko batzu dira estatu mailan, baina horientzat ere, hori ikusi dugu, izan ginelarik iparaldeko delegazioa Parisen asko jenderen ikusi senditu dugu zinez, ez zela gehiago atzoko parametroak. Eta giro berri batean ginela, paisai berri batean ginela, eta senditzen dugu, baina hor behar da orai konfirmatu eta gauzatu, baina badirela perspektibak, eta estatuaren aldetik ere intentzio onak edo irekidurak erakusten dituzte, eta atzo posible etzen gauza, posible bihur liteke. Ze mailetan guk armagabetze egun hori pasatu eta hori baino lehenago izan diren anitz lan horiek guziak pasatu eta bake artesauen talde zabalean erabaki ditugu bi gauza. Bat erabaki dugu bitimeri buruz lan bat egitea eta hor talde bat sortu da, hortaz gogoetatzeko nola aitortu behar dugu gai hori ez dugu ezagutzen aski, badakigu esperientzia interesantak badirela batez ere egualdean, eta behar dugu horiek pixka bat ezagutu, gure ganatu eta transmititu, eta guk ere, gure aldetik egiten aldugun, guk esaten dutalarik, iparaldea da, eta gure aldetik egiten aldugun aportazioa, gure harria ekarri gauza hortan ere. Eta, behar bada lehenik, momento berean, baina lehenik agertzen den gauza da, erraitea
iz laburrez biltzeko eta orai presoak. Egan nahi baita, aurreratzen gira asko gauzetan, etapak badira, betikotz, aieteren honotik betikotz borrok armatua bazterratuztea, bakea laguntzen du, baina ez da bakea oraindik. Armagabetzea berdin, bakea laguntzen du, baina ez da oino bakea. Eta bakea gauza komplexua da, eta hori esplikatu dugu, eta kontziente gira, eta denen afera da, eta bakotxak behar du konfiantza batean, elgarren konfiantza batean, sartu bide hortan. Baina, iduritzen zata, orai, kontesto berri hortan, erresago dela bitimen gaia aipatzea. Eta bitima diotalarik biztan dena bitima guziak, eta ez da neoren aldetik problemarik. Baina, batzutan, eta lehenago, posible zen ere pentsatzea, bitimak aipatzea, zela zati baten tratatzea, eta orokortasun bat, eta prozesu orokorra ahanztea pixka bat, eta izan den urteetako zailtasunak zauriak konpontzea, eta kitio. Eta orai, nire ustez, bi gauzak aktibatzea bitimak eta presoak armagabetzearen egun hori pasatu eta emaiten du orokortasun bat eta emaiten du posibilitate bat gai horietan sartzea erresago. Pixka bat, zeta jendartea anitza da, ez bakarri politikoki, baina bere problemen kontutan hartzeari buruz. Eta batzuentzat presoen gaia aipatzea, kontsideratzen zen, pixka bat gauza tabu bat bezala, alderdi baten alde izatea eta historio. Eta nire ustez, hori guzia desagertu da. Eta evidentea da, nire ustez, jendarteari begiratzen daraik eta politika aktore eta guzier, evidentea da, armagabetzea bezala, presoen gaia konpontzea, eta biktimez arduratzea biztan dena. Horiek ere direla pieza batzu, prozesu orokorraren pieza nagusi batzu direla, armagabetzea bezala. Eta beste pieza horiek ez badira tratatzen, tratatu diren piezak oloren buru prozesuaren aurka itzultzen aldira. Eginak izan diren gauzek beren balioa hartzeko, beren indarra hartzeko, beste piezak behar dira tratatu. Eta nik uste orokortasun hori, uste dut jendarte arruntaren barnean eta nik hitz egiten dutelarik eta aurreratu da. Gauzak aurreratu dira, marrak aldatu dira, osoki aldatu dira. Aldatu dira aldi guziz, lehenago Luhusoko ekintzak ere aldatu zituen, mena armagabetzeko egun horrek eta hor izan diren mezuak eta hor izan diren akto ezberdinek eta ireki dute espazio guzia. Eta nire ustez, hortako orai arte egin ez diren gauzak, orai egiten ahal direla pentsatzen dugu. Eta beraz, ez da dena gure esku. Erten da prozesua jendarteak implikatu behar du jendartearen esku da. Hala da. Eta gertatu direnek erakutsi dute hori. Baina ez da dena jendartearen esku. Jendarteak gauza batzu egiten alditu, beste batzu aktibatzen alditu, beste batzu eskatzen alditu, eta badu arrazoi berri batzu eskatzeko gauzak. Baina estadoaren esku dira ere, eta presoen lehenik hurbiltzea gaixoak libratzea eta baldintzapeko askatasun baldintza betetzen dituztenak libratzea eta guziak, ez da gure esku bakarrik. Ez dagu presondigitara joanen irekitzeko ateak. Beraz, behar du kontesto berri horrek, panorama berri horrek, konfiantza berri horrek, elkarrizketa posibilitate berri horrek,
behar du permititu hori egitea. Orduan, hori da, orai dugun esperantza, orai dugun erronka, ez dut gaur elementu hori gerteko hala ondorio konkretuak zer diren, baina badut aski elemento erteko gauza hori guziak mai gainen direla, ez direla baztertuak. Ofizialki mai gainen direla, eta tratatzeko manera badela. Eta ondoko hilabetek dute erakutsiko konkretuki. Baina, ene ustez, nik uste dut, Estatuaren ordezkariek eta ministeritzan eta integratua dute bi gauza. Bat, orain kasi 6 urte edo behar da 6 urte eta guzia dituela, eta beraz, neok ez du ertena lehenagoko panoraman girela, hori, armagabetzea eginda eta ondo pasatu da eta guziak, eta orain baloia beren esku dela, hori beren eskutan dela, hori ez dute ukatzen, eta behar baldin badira ere gauza batzu, baldintza batzu negoziatu, adostu, gehiago forma aldetik, bakoitzak behar baitu bere itxura salbatu eta ez dakitzer, eta bere iraganari araberako portaera izan, eta hori guziak, errealitatean badut orai konbikzioa, baina segurtamenik ez, konbikzio bat dut gauzak aldatuko direla, eta espetxe politika aldatuko dela. Onartua baitute ezin dela segitu lehenagoko moduan, eta aldatu behar dela. Egia da, galdera hori bada, eta azken egunotan etak komunikatu du ere, ireki duela edo bidean dela, beste eztabaida bat, eta haren bilakaera jokoa, galdera hori da, eta bilakaera eta guziak. Ez du aipatzen ez disoluzio edo desmobilizazio hitza, baina bere bilakaera aipatzen du, eta gauza bat hala ere ez dutana erran, eta importanta dena, egin den bide hori posible izateko, aktore ezberdinak badira, jendartea erran dugu, estatu frantsesa batez ere, aktore sozio eta politikoak, baina eta ere, gu ez gira bake artesau bezala, hola joan etari esaterat, orai behar duzue, eta armak utzi, eta ezakitzer, guk etzen hori gure papelat, ez dugu hori egin, guk ikusi dugu bakarrik, egoera blokatu bat zagola, etak erabakia zuela betirako borroka armatua ustea, armagabetzea nahi zuela egin, inventarioa egina zuen, eta denak, eta hori oztopatzen zen, eta guk oztopo horiek nahi izan ditugu, gainditu eta kendu, bidetik kendu. Baina apirilaren 8 ez zen posible izango, eta ez bazituen bere lokalizazio eta guziak eman, eta izan da aktore nagusi bat hortan. Eta beraz, hementik goiti izanen diren urratxer buruz, eta haren hitzak eta erabakiak importantak izanen dira, ez da dudarik. Orduan nik armagabetzea bezala, ez dut etari egenen hau egin behar duzu edo hori egin behar duzu, baina hor ere pentsatzen dut, pentsatzen alditeke etak bere gogoetaren orai arteko bidearen logika eta hartu dituzten erabakiak eta presoen kolektiboak hartu duten erabakiak, hori guzea zentzu bererat batzi, eta edozoin hitz aipatu eta ere, formalki, errealitatean, bihar eta desagertua izanen da, ez bakarrik arma aldetik, baina orokorki, eta orduan, debateak behar du bere denbora, behar du errespetatu, eta pentsatzen dut oso bide zaila dela orokorki eta pertsonalki askorentzat. Beraz, ez da exizentziarik, ez da baldintzarik, eta nire ustez baldintzarik gabeko bideak dira bide segurenak. Jakin behar da, eta guko bake artisauek egin dugun jolan importanta izan da ere, erran dugu armagabetze sekurizatua, ordenatua, verifikatua, baina erran dugu ere baldintzarik gabeko. Erran nahi eta konfiantza egiten duzu dinamika. Eta hemendik goiti ere, esperantza ditut
bihar eta hartuko duela erabaki guziek ikurikatzen duten erabakia. Baina ez da baldintza bat, guk ez dugu baldintza bezala ezartzen bihar presoek buruz lan bat egiteko eta hola. Nik sinesten dut dinamikan, eta dinamika hori martxan da, baiko da, anitza da eta errespetu garria da, alde guzitarik.